Bueno, arratsaldeon, eskerrik asko gaur hona etortzeagatik. Komentatu behar dizuet bagenula irudi batzuk, arratsaldeko 5:00 horre ondu dira, prestatuak, baina teknikak batzutan nolako gauzak egiten ditu, eta bueno, eta justu oraintxe itzali da. Lastima da, baina bueno, eskerrak nahi nizkion eman ilustratzaileari, Aitor Espie, eta bueno, bastauskagu. Bueno, gaur errezitatuko ditugu hemen nire azken liburuan oinarritutako nire azken liburuko poema batzuk, Ester Barandiaranen musikaren laguntzarekin, eta poema motzak dira, konturatuko zate, egingo dut utxuneak batetik bestera, eta, bueno, nola ateratzen den, bukaeran nahi badezute utziko dute tartetxo bat, norbete galderaren bat egin nahi badu, eta saioari ekingo diogu. Anfora hartu dut, metafora gisa, gizakiaren zerizana adierazteko, eta bere barnesakon bihurrietara alden moduan iristeko. Poema hauek gogoetarako tantak bezalakoak dira. Tanta guztiak, gu geugaren izate horri referentzia eta keinu egiten diote. Eta geure izatea den anforan tanta guztiak biltzen dira. Arrago bihurtzen da eta eraberean ispilu. Nortasunaren isla eta emozioen bilgune. Horixe baita anfora. Nire asmoa anfora horren lurrina igortzea izan da. Bere barnean arakatzea, miatzea eta bere pareta eta poroak dastatzea. Saiatu naiz gizakiaren izatea den anfora horren barruan murgiltzen, benetako esentziara hurbiltzen, giza zerizarena iristeko, inongo simulakrorik gabe. Horretarako beharrezkoa da giza izatearen eta giza gogoetaren mamia ezagutzea. Anforaren barrunbea bera anfora baita. Horretaz gain gizartearen auleziari aurre egin nahi diot humanismo bati helduz. Beraz, ez dut azalkerian geratu nahi. Hortaz, hausnarketarako joera, eta modu berean zuek motibatzen saiatuko naiz gogoetarako joera hori zuengan kitzikagarria gerta dadin. Nola nahi ene poema hauek ez dute inor konbentzitu nahi. Hauen benetako xedea gonbite bada, batez ere estetikoa. Ondoren norberak bere barnean murgiltzeko eta bere baitan erantzunak bilatzeko, aurkitzeko eta norberaren ondoriotara iristeko.
Unibertsoa anfora bat da. Barruan kosmosa dago, kanpoan kaosa. Eta anforaren paretak eta poroak zertaz eginak daude? Sakontasuneko arrazoiak anforaren kanpoaldean hurbil. Azaleko arrazoiak aldiz, anforaren ilun sakonetan eskutaturik. Isiltasunak norberaren baitara biltzen gaitu, oroimenean zein etxipenean. Eta anforak bere baitan gordetzen du isiltasun ororen musika. Bakardadea, anforarik eza edo anfora betegia edukitzea zeure burua bertan sartzeko. Sarri askotan anfora abandonatzen dugu, bere barrunbea geure barnean daukagula atzeman gabe. Gauaren erdian, zeure barne isilaren arrabotsa lertzen entzun daiteke. Euria munduaren kontzientzia da, eta badakigu. Hala ere, guardasola erabiltzen dugu bere isuria gugan eragozteko behin eta berriz. Emozio xamur eta sentiberak menderatzeak, borondate eta indarra handiagoa eskatzen du, emozio sutsu eta oldarkorrak kontrolatzeak baino. Bizitza honetan egindako diosalik txipienak ere, oihartzuna sortzen du eternitatearen utxunean. Eta oihartzun horren igorle eta eramaile, anforaren erraiak dira.
Bukaerarik gabeko eskailera modukoa azaldu ohi zaigu anfora. Zenbat eta gorago, orduan eta urrutirago helmuga. Zenbat eta sakonago, orduan eta ilunago ondoa. Mantsotasuna ez da doaina, jakinduria mota bat baizik. Eta anforaren xularmeetan kiribil geldoak badaude. Poetak munduaren paretak dira. Zenbat eta sendoagoak, orduan eta oihartzun ozenagoa. Garenaren eta ez garenaren arteko ezberdintasuna, estetika baten itzalpean bizitzea besterik ez da. Zainetako edena anforaren xularmetan garbitzen da, eta xularmeak gogoetaren isla dira. Rimbauden paradoxa. Poemak idaztetik armak saltzera iristeraino pauso txiki bat besterik ez dago. Marrame gorri xumea zeharkatzea, axolagabetasuna, kontzientzia, koherentzia. Heriotza ez dago mendietatik haratago, geure sorbalden atzean baizik. Emakume ahotsaz xuxurlatzen du ahapeka, eta oskarbi itxura dauka jaiegunetan. Anfora bakarra da beti, eta bere bakartasun horretan lortzen du izatea eta izaera. Goizean goiz jaikirik argiak anfora bilatzen du. Anforak ez du argia behar baina, bere baitan argitasunaren jabe baita. Zuzen nabigatu nahi baduzu, izar baterantz finkatu norabidea eta zeure burua lerratzen utzi. Oiuriko zenena haua ireki gabe sortzen da. Geure barnean oihartzun betea egiten duena, eztanda bailitzan. Sakon maita dezakegu ezagutzen ez dugun anfora. Baina nekez ezagut dezakegu maitatzen ez dugun anfora. Edertasunaren ertzak auskorrak bezain ebakitzaileak dira. Zeruko orbanak euriz beteriko hodeiak dira. Poltsikoko orbanak dirua galtzen duzuneko estoldak. Begiko orbanak errealitatea lausotzen duten errezelak. Baina bihotzeko orbanak norberaren izatea etengabe usten duten zulo beltzak dira. Askotan geure bizitza zapusten dugu, behin eta berriz atzera eginez, bizitza bera gainbegiratuz, bukaerara iritsi gabe bere jarioa eteten dugunean. Gizakiaren irritsak infinitutasuna atxiki nahi du poesiaren mugarri irekietan. Horixe bera bilatzen du anforak.
ozeanoaz jabetu eta atzeman, poro irekiak dituen barrunbean. Izan garenera etengabe begiratzen baldin badugu, ezingo gara inoiz iritsi izan gaitezkeenera. Iturri zarretik edaten dugu ur berria edaten, eta ehunaka urte dituen arbolatik, egun bakarra duten loreek, bere adaburuak lerdenagoak bihurtzen. Zenbait gauza azaldu egiten direnean, erroan esanahia erabat galtzen dute. Poesiak begininietara errealitatearen berniza ekartzen du. Gure izatearen funtsa ez dago izan bagaren horretan. Geure ametsetan izan nahiko genukeen horretan baizik. Lokatzez eta urez hutsunea sortu zenuen argiak bertan altzoa lor zezan. Enamoratua anfora bihurtzen da bat-batean ustua, maiteaz erabat betetzeko. Zenbatuta ustuago, orduan eta sakontasunez beteago. Zenbat eta maiteago, orduan eta betetasunez sakonago. Barrunbearen hutsunean, zenbat oihartzun sartzen dira? Eta haur baten ametsetan, ahalezko zenbat mundu sortzen ote?
Krimen bat, labanaz, pistolaz, pasioak jota, edo gorrotoaren itxualdiak bultzatuta egina, krimen bat da beti. Krimen bat, justiziaren bila eta bakea lehenetsiz, balizko justifikazio etiko guztien izenean egina, krimen bat da beti. Iragana, ustelaren usaina dakarkigun lurrina. Etorkizuna, begiradaren mamua edo ametsa. Oraina, inoiz gutxitan gauzatzen den gogoeta. Batzuetan, soilik batzuetan, ene betzuluen ustasun osoan, infinituan murgildurik sentitzen naizenean, eternitatean amiltzen sumatzen naiz. Nora ezean gabiltzan naufragoa gara, eta gutxi batzuk, privilegio gisa, bere baitako itsasoan atsedena lortzen dute bizitzako azken unean. Zuhaitzen adarrak zerura gorantz biluziak ostorik gabe. Gure besoek, goratuta ere, ez dute sekula ostorik izango. Errekaren urmaeletan sortzen da edertasuna. Erretenaren emari bortitz nagusitik aldendu, geratu eta atzerantz jotzeko aleginean.
Intz tantak lurraren izerdia dira. Gau osoa lurra zala garbitzen lanean igaro ondoren, goizean goiz, gure ganaino iristen den mezua. Isiltasunak hitz egiten digu, askotan aldiz, luzaro hitz eginez, isiltasuna besterik ez dugu jasotzen erantzun modura. Jakituria ere beharrez denean ez galdetzean datza. Halakoetan, barrenaren begiak eta barrunbearen utxuneak erantzun ohi digu galderaren oihartzunaz. Egun sentiko eguzkiaren argiak goizero itzal ezberdina du sortzen anforaren baitan. Einstein iheslaria zen, errefuxiatua, baina ez politikoa batzuek uste zuten modura. Denboraren iheskortasunaren iheslaria. Horregatik asmatu zuen erlatibitatearen teoria, denborazko aberri jakin baten mende ez egoteko. Araindiaren irritsa dugu jainkoaren gana iristeko, baina jainkotik haratago baizik ez dugu benetako divinitatea aurkituko. Goranzko joera ezin zuzena izan, beranzko joera egoki batez orekatua ezpada. Egia gehiengo batek ustez sinesten duen gezurraren zati bat da. Rimbaudek bazekien poesia etorkizunez betetako arma zela. Horregatik, poesian aritu ostean eta munizioz ongi hornitu ondoren, armak saldu eta trafikatzeari ekin zion. Konturatu alzara, Arthur, zure armek gaur egun zein ongi disparatzen duten jendeak infernuan bolada bat pasa dezan? Goiz jaikitzen denak, goiz arnasten du. Goiz antzematen ditu naturaren koloreak, eta goiz jasotzen ditu jainkoen bedinkapenak eta madarikazioak. Etsipenaren arriskurik handiena, etika mespretxatzean edota etikari garrantzia kentzean datza. Ezagutza edonon topatzen da eta biziaren iturburu da, ura legez. Ura non nahi aurkitzen da, euriaren zaparradetan eta ibaietan, mendietako ur xirripetan eta itsasoan. Ezagutza uraren modura pilatzen da, denok jasotzen dugu bere jarioa, norberak duen ahalmenaren arabera, norberaren anforak duen barrunbearen adinakoa. Anforaren edertasuna kantatuz gero, poesia sortzen da. Anforaren barrunbea poesiaz betez gero, bertan izan diren eta izango diren galdera guztiak zentzua galtzen dute. Memoria zuloz beteta dago. Batzuk hanzturan amaitzen dira, besteak hilotzetan.
Itsasoa zaratago zerua aurkitzen da. Zerua zaratago osotasuna topatuko dugu. Eta anforak itsasoa gainditu nahi du, ostertza laztandu eta zerua lortzeko. Zeruan bere ustasuna osotasunean gauzatzeko. Anforak ez dauka bihotzik. Anforak ez du bere utxunea lau barrunbetan partekatzen. Anforaren utxunea 1000 barrunbe txikitan zatitua da. Eta barrunbe txiki bakoitza beste hainbeste porori dagokio. 1000 zati, 1000 poro, 1000 barrunbe. Osotasuna lortzeko 1000 bide, 1000 modu. 1000 helduleku doainik eskeniak, baina baita 1000 amildegi ere. Askotan, zernahi batez asperen egiten dugu, anforak aldiz, arnasaldi luzeak behar ditu. Guregan dagoen ederrena, askotan, ez dute besteek ezagutzen, eta ia beti guretzat guztiz ez ezaguna da.
Anforaren ariketa metafisikoak. Hasieran ez izatea bazen, eta izatearen aukera hautatu zuen. Orduz geroztik argia gurekin da, baina ez izatearen itzalak berekin dirau. Batzuetan baizik ez, izatearen zedarriztapenak gaindituz, gorantz zuzendu begira da, iluntasun basatian izarrak itxutzen laute, eta ene barne isiltasunean oihu egiten dut. Ez dugu argirik behar ezerezean murgiltzeko, eta hala ere, argia gurekin da. Ezereza bere barrunbe garbian, bakardade betea da. Erabateko infinitua, uztasun osoa. Gizakia mugalari hutsa da. Izatearen eta ez izatearen tartean, oinpuntetan dabilen izakia. Etorkizunaren helmugak herioren zerumugarekin topo egiten du. Nola erpinek eta ertzek geometria bilatzen duten formarik gabeko espazioan, halaxe argiak pausagunea aurkitu nahi du iluntasuna nagusi duen mundu honetan. Begirada altxatzen duzun bakoitzean, zerura begira, ostertzaz haratago zaude. Credo in lucem aeternam. Juan Cruz Igerabideren poema batetan oinarrituta dago. Gaizkia ulertzen duen jainko bat sinesten dut. Gaizkiaren sortzailea ere bera baita. Gizakia eta gaizkia desberdintzen ez dituelako. Funtsean ezer ez dakien jainko bat sinesten dut. Gizakiaren existentzia behar duena, bera nor den eta zertarako den ezagutzeko. Jainko bateratzaile bat sinesten dut. Arrazoia eta sentimenduak bereizten dituen pareta sarri gabe, biak ala biak zelai berberean hasiko dituen jainkoa. Errealitateari zentzua emango dion jainko bat sinesten dut. Egiaren indarrak bultzaturik, pozaren malkoak urestaturik, eta maitasunaren arnasak haize emanez, mundua aurrera atera dadin nahi duen jainkoa. Eta piztu etzen jainko bat sinesten dut. Argia bera dena, inoiz itzaltzen ez dena, eta berpiztearen beharrik ez duena.
Eta honekin bukatu dugu. Eskerrik asko. Hemen aguantatu dezutelako eta nahi baduzute galderaren batekin, o elkarrizketa bat sortu, arazorik gabe. Eskerrik asko.